Ur eta fruituen altxorra. Bazen behin, Aritz gotorreko baso ostotsuan Ur izeneko urtsintxa bat. Ur urtsintxa bitxi da ausarta zen, abenturak gogoko zituena. Baina egun hartan, esnatu zenean, Ur ez zen abentura bila atera. Goseak zegoen, da ez zuen jateko ezer. Udaberri hartan, ia ez zuen euririk egin, da zuhaitzek ez zuten fruiturik eman. Zuhaitz handi baten ondoan eseri, eta triste etzan zen. Baina une horretan, haizeak ekarritako ahots batek xuxurlatu zion. Segi zure usaimenari, mende urreneko Aritzaren azpian zain duzun altxorreraino. Urrek ezin zuen sinetsi entzundakoa. Agian azeria izan da, txantxetan, pentsatu zuen. Ibilita azeriaren etxera hurbildu zen, baina lo aurkitu zuen. Bera izan ez bada? Nor izango da? Galdetu zion bere buruari harriturik. Une horretan, ahotsaren oihartzuna heldu zitzaion berriro. Segi zure usaimenari, Ur! Zirraraz, Ur usnaka hasi zen. Haizeak usain goxoa zekarren, da Urrek bere senari jarraitzea erabaki zuen. Hala, Aritz handi zahar bat zegoen muino batera iritsi zen. Hau izango da lekua, pentsatu zuen Urrek. Da, orain zer? Orduan, tentuz, hurbildu eta zulo txiki bat sumatu zuen enborrean. Ausardiaz, zulotek irristatu eta lurpeko haitzulo baten barruan aurkitu zen. Haitzuloa goitik iragazten ziren eguzki distirek argitzen zuten. Ur aurrera joan zen ausarki. Haitzuloaren sakonera iritsi zen arte. Han, zulo sakon batean, gaztainak, urrak, intxaurrak eta ezkurrak ikusi zituen Urrek. Hainbeste zeuden, ezen Ur eta bere familiak, negua eta udaberria goserik gabe igaro baitzezaketen. Uda fruitu berriekin iritsi arte. Baina Ur txikia zen, da ahalegintzen bazen ere, fruitu zoragarri haietako pare bat eskuratzera besterik heltzen zen. Gainerakoak sakonegi zeuden, bere beso txikiekin hartu ahal izateko. Zer egin zezakeen? Etxita Ur negarrez astera zijoan ahotsak berriro entzun zuenean, oraingoan argi eta garbi. Altxorrau besteekin partekatzeko jakituria dutenek soilik lortuko dute. Orduan, Urrek ideia bat izan zuen. Altxorra lortzeko, basoko gainerako kideekin batera lan eginez gero lortuko zuela konturatu zen. Hala, Urrek lortutako fruitu apurrak hartu da basora itzuli zen korrika.
han, azeri azkarrari, ontz jakintxuari, da basurde ausartari laguntza eskatu zien. Naiz eta goseak jota, haiek ere oso nekatuta egon, segituan ulertu zuten, basoak behar zituela. Denen artean, plan bat egin zuten. Biharamunean, kobazulora joan ziren, urrek gidatuta. Azeriak egindako soka batekin eta basurde indartsuak eutxita, saski bat jeitsi zuten zuloraino. Gero, ontzak egan zulora jeitsi zen. Apurka, otarrea fruituz bete zuen. Saskia beteta egon zenean, ur, azeria da basurdeak gogor tiratu zuten, saskia zulotik ateratzeko. Hala, lau lagunen artean, kobatik fruitu guztiak atera da basora itzuli ahal izan ziren. Bertan, basoko gainerako animaliekin partekatu zuten altxorra. Ausardiari, asmamenari, da bihotz onari esker, basoko animalia guztiek bizirik iraun ahal izan zuten negu gogorretik, elkar eta alai. Ur konturatu zen, aurkitu zuen altxorrik handiena, ez zegoela fruituetan, bere lagunen bihotzetan baizik. Da hala, irribarrea aurpegian, basoa arakatzen jarraitu zuen abentura berrien bila. Jakinik, baliotsuena, adiskidetasuna zela. Hurrengor arte, agur!